Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, egunon ekipo. Egunon Goiuri. Hartu arnasa. Hori da, egunon Goiuri. Hartu arnasa, arnasa bota. Arnasa hartu, arnasa bota. Baina, ze gertatzen da arnasketaren kontu honekin? Yoga eskolaren batean sartu zarete edo ze gertatu da, ze? Ez Goiuri, lasai. Gaur arnasketaren mundu eguna da. Orain ulertzen du dena. Ondo nagola saltzeko nola hartu arnasa airea falta bada minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du. Urtarrilaren 22an arnasketaren eguna ospatzen da, giza gorputzaren funtzio garrantzitsuenetako bati lotutako ohitura osasungarriak sustatzeko ekitaldia. Munduko arnasketaren egunak biriketako osasunaren garrantziaz kontzientzia du helburu. Kontzientziatzea du helburu. Mundu osoko milioika pertsonari eragiten dieten asma eta bronkitis kronikoa bezalako gaixotasunen aurrean. Egoera horiek areagotu egiten dituzte ingurumen kutsadurak, erretzeak eta bizimodu sedentarioak eta horiek guztiek arnasketa gaitasuna kaltetzen dute. Badakizu Goiuri. Arnasa hartu, arnasa bota, arnasa hartu, arnasa bota. Haze parea, batzuetan zuek usten hau zueni arnasi gabe, hori ere esan behar dizuet. Bai, baino harritzen zaitugulako, zinemara zoazenean bezala eta ustekabeko zerbait gertatzen denean. Bai, egia da, batzuetan zuek zinemak bezain beste harritzen nauzue. Ondo, ekarria mai, 1959ko gaurko egunez jaio zen Linda Blair, The Exorcist filmeko neska. Linda Dennis Blair Missourin jaio zen. Estatubatuar aktorea, modeloia eta aktivista da. Nazioartean ezaguna 1973ko The Exorcist beldurrezko filmean deabru batek hartutako Regan McNeilen papera egiteagatik. Horrez gain, Blairrek hainbat ongizatko kausa bebestu ditu publikoki, batez ere animalien eskubideak. 2004an Linda Blairrek World Heart Foundation sortu zuen. Animaliak errabilitatzen eta etxeak aurkitzen dituen irabazi asmorik gabeko erakundea. Ze ona The Exorcist, tin. Aizue, badakizu zein film estenak usten nauen beti arnasik gabe. A ber, bota, zeinek? Potemkin gerraontzia filmean aurrentzako gurdia eskaileretatik erortzen denean. Klak, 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 klak. Mila 1988an jaio zen Regan Sergei Eisenstein, Sobietar Batasuneko antzerki eta zinema zuzendari eta teorizatzailea. Haren film isilek eragin handia izan zuten hurrengo urteetako dokumentaletan eta narrazio zuzendariengan muntatze teknika berritzailea zela eta. Eisensteinen ekarpena hauxe izan zen, drama zinematografiaren estetika eta ideologiaren gaineko kontzeptzio berria drama kolektiboen gaineko argumentuen inguruan. Potemkin gerraontzia adibide ona da. Begira, badago zuzendari bat bere filmetan noizbait arnasi gabe utzi nauena beti. Agusti Villaronga. 3 urte igaro dira Agusti Villaronga hil zenetik. Palma de Mallorcan jaioa, Agusti zinema zuzendari, aktore eta gidoigilea izan zen. Diotenez, Agustinek aurra zenean marrazkiekin, poxpolokutxekin eta linternekin proiekzioak egiten zituen eta horretara jolasten zen. 14 urterekin zuzendari izatea erabaki zuen. Bere filmak beti saiatu izan dira narrazioaren mugak gainditzen. Adibide bezala Pa Negre, El Ventre de Mar edo El Niño de la Luna harrigarria.
Arnasa eutxi, titit, erantzun azkar. 1984an Pedro Leak zuzendutako filma. Akelarre. Ondo! Eta akelarrean parte hartu zuen zein aktore jaio zen gaurko egunez? Mikel Garmendia. Maribi Bilbao. Ez, Mikel Garmendia. Aergo Juri ez. Maribi Bilbao. Mikel Garmendia. Maribi Bilbao. Arnaz hartu, arnaz ahota, arnaz hartu, arnaz biek arrazoi duzue. Maribi Bilbao 1980an jaio zen Bilbon, eta Mikel Garmendia 45ean hor dizin. Maria Victoria Bilbao Goioaga Alvarez edo Maribi Bilbao oso ezaguna egin zen Akinoa ikien biba telesaiarekin, baina oso gazte hasi zen antzerkian lanean, Akelarre antzerki taldea sortzen lagundu zuen, besteak beste. Akelarre antzerki taldea, Akelarre pelikula, Sorgin puska Maribi. Esango nuke. Maribi, oh Maribi. Hablábamos del futuro y el futuro nos cegó. Tan solo un cielo oscuro nuestras calles anegó. Hay hombres que niegan todo lo que hay a su alrededor. Oh Maribi, oh Maribi, oh Maribi, oh Maribi, oh Maribi. Eta Mikel Garmendia Agirre ez izenez kuturro euskarazko antzezlerik ezagunenetarikoa izan da. Zineman 25 lan baino gehiagotan hartu zuen parte eta antzerkian ere nabarmena izan da bere presentzia. Euskal Herriko aktore profesionalen dekanoa deitu izan zaio. Eta aipamen berezia merezi du Goenkalen izandako parte hartzeak. Alaxe da, bai. Etxe askotan Mikel Garmendia beti gogoratuko dute Jose Mari bezala. Birikak geldituko zaizkizue sintonia hauen zutean, askori begintzat. Lasanaiak bizkarturik daude, Goenkabek oilategia dirudi, eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. Egunetik egunera, lasartaren itzalera, hemen bilduko gera, bioiar Aizugo Juri, zuk ez duzu eipatu arnasak entzen dizun filminerik, Egia da. Arritu gaitzazu zinema une bereziren batekin? Bueno, asko ditut, baina agian gaurko egunarekin lotzeko bat aukeratuko nuke bereziki. Jo, ze intriga. Zein daune hori? Bueno, zuek, imaginatu, irudikatu betaurrekoak dituen mutiko bat, magoa dena, eta eskola ospetsu batean matrikulatuta dagoena. Jarri du izena kasualitatez? Bai ba. Eta eskolak Hogwarts izena du? Ba noski, bai, baina une honetan Harryk gauza bakarra behar du Hogwartsera joateko. Ba, makilla magiko bat, eta denda batera sartzen da erostera. Denbora han denda horretan gelditu egiten da. Eta bat batean Ollivander jauna agertzen da. Haze lotura magikoa, Ollivander aipatu duzu eta norki interpretatze zuen Ollivanderren papera? Ba, John Hart aktore britainiarrak, Hart 1940ko gaurko egunez jaio zen Chesterfielden eta zinemantzerki eta telebistako aktore ospetsua izan zen. Eta Hartek arnasestuka utziko zaituen beste eszena bat badauka. Alien filmean izaki alienigena bat ateratzen zaio sabeletik. Gogoratzen? Voldemort! Etzai gustatu aipamena hori! Nik nahiago dut Ollivander! Harry sintonia! Dumbledore jauna, zure baimenarekin sintonia jarri aurretik gaurko gonbidatuak aurkeztuko ditugu. Aiora Mujikarekin hitz egingo dugu. Urduri dago kotxadua BTS-en sarrerak lortzeko prest. Josune Gartzea de Bikuña ipuin kontalariarekin ere arituko gara. Eta herrizoma elikadura sarea ezagutuko dugu. Hermion, orduan orain bai! Harry sintonia! Ba, orain bai aurrera. Arnaz hartu, arnaz abota. Arnaz hartu, arnaz abota. Gure irratsaioak beti ekartzen du aire freskoa. Egunon oxigeno zaleok, urtarriak 22 ditu eta osteguna da. Bai, zuek ere atuan nasa. Ongi etorri bigarren kafera.
Zuekin, Mai Gorostiaga Dumbledore Pozo. Gaixo, entzuleok, hartu arnasa, bota arnasa. Eta zuekin, eneko Iturbe Otamendi, eneko da gure Harry, esango nuke. Bai. Zuzara bai. gure Harry Potter. Bai, nik esango nuke baietz, Egunon. Gainera, egunon, bai, lehenik eta behin. Kao, nik berez betorrekok erabiltzen ditut. Bai, batzuetan. Batzuetan, bai. Eta umetan bai esaten ziaten Harry Potterren antza nula. Begira, horregatik, gure Harry zara. Bai, agian. Esan bezala egunon guztioi bigarren kafera ongi etorri gurera, irratsaio honek 1112 du. Bat bi. Baina, bueno, hemen guk larrialdirik ez dugu nahi, Urtarriak 22 ditu, eta hementxe gaude zuzenean zuekin 10 eta 19 diren honetan. Eta hasieran pixka bat entzun dugu Janus Lesterren kanta hau, baino oso aproposa da gaurko egunerako, izan ere esan dugun bezala, urtarriaren 22 arnasketaren mundu eguna da, beraz. Nola hartu arnasa abestiarekin emango diogu hasiera maite duten tarteari. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Eta Mai, eneko zuek zuen maite duta pentsatzen duzuen bitartean, nik txatera begirada botako diot, eta ikusi dut Gorkak aipatu duela, agobiatuta da bilela, eta bueno, ez da harritzekoa, ez da gutxi gorako Gorka ze jarri du, agobiatuta nago lana, etxea, antzerkia, kulturzast, bueno, gure entzuleko honezkero, entzule finenek behintzat jakingo dute, Gorka etxe zaldatu dela, eta bere etxea eraikitzen ari dela, eta bueno, izaten dira, une hauek estres maila sortzen dutenak, eta ulertzen zaitugu Gorka, beraz, animo, hemendik bidaltzen dizugu besarkada estuat, naiz eta besarkadaren nazioarteko eguna atzo izan zen, eta ez gaur. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu, minera oitu. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Eta ordan nik uneo probestuko dut kontatzeko Gorkari eta gure entzule guztiei, beste entzule guztiei, eta baita Mai eneko zuei ere estresarekin asko laguntzen nauen teoria bat. Bota. Kontatuko dizuet, eta agian hau izango da nere maite duta, begira. Zuk estresa izaten duzu normalean bizitzan gauza asko kudeatu behar dituzunean aldi berean. Izan daiteke etxea, umeak, eskola, ikasketak, lana, antzerkia, bertsolaritza, bueno, edo zer gauza, ezta? Behin irakurri nuen liburu baten eta saiatzen naiz hau aplikatzen, gauza asko dituzunean, jakin behar dezula gauza horietako zein diren kristalezko bolak eta zein diren gomazko bolak. Zer esan nahi du horrek? Bueno, kontua da bizitzan oreka mantentzen saiatu behar garela, ezta? Eta estresa dela, bola asko dituzenean eskuartean, eta ai ama, ari naiz ni hemen malabarak egiten bolekin, eta ez naiz, ai ama, eta bapatean jaurtitzen didate beste bola bat, eta beste bat, eta lan berri bat, edo amona gaixotu da, edo beste zerbait, kotxea izorratu da, eta orduan geroz eta bola gehiago da bozkazu. Baina, arazoa ez da bola asko dituzula. Arazoa da, ez dakizula zein bola diren kristalezkoak eta zein bola diren gomazkoak. Gomazko bolak, eskuak enduta ere, lurrera erortzen badira, ez da ezer gertatzen.
rebotatzen dute, edo hor geratzen dira, hartuko dituzu geroago. Kristalezko bolak aldiz, eskuak entzen baduzu eta bola lurrera erortzen bada, puskatu egiten da. Eta hori da lehentasunezko arazo bat, ez? Zuk kudeatu behar dituzun gauzen artean, jakin behar duzu, zein dira kristalezkoak, zein dira gomazkoak, eta zuk indarrak neurtu egin behar dituzu, eta indarrak jarri kristalezko bola hoiek ez erortzean. Ze bola guztietara ez gara iristen. Eta hori onartu egin behar dugu. Zuk izan nahi duzu, agian, imaginatu, gertuko adibide bat jarriko dut. Nere bikotekidaren aita, orain une hauetan ospitalan dago, ez? Eta nere bikotekideak, orain kudeatu behar ditu, aitaren zaintza, lana, ikasketak, oposaketa batzuk prestatzen ari da, bere bikote harremana, naizelani, bere kuadrilla, dena ezin da. Ez da inor iristen denera. Hor badaude kristalezko bola batzuk, agian izan daitekela aitaren zaintza. Horri ezin dio uko egin. Hori kristalezko bola bada. Baina lagunak izan gaitezke gomazko bola. Orain, guri ez badigu kaso egiten, lehen bezain beste, lasai guk ulertuko dugu. Eta gero, bola hori berreskuratuko du, lasaiago dagonean. Ulertu da kontatu nahi nuena? Bai. Zaindu beti kristalezko bola. Beraz, Gorka, zuk ere hementxe antzerki aipatu duzu, lan aipatu duzu, etxea aipatu duzu, kulturzas proiektu aipatu duzu, zuk ere neurtu horietatik zeintzuk diren gomazko bolak eta zeintzuk diren kristalezkoak. Neko, gure Jarri, zer maite duzuzuk? Bira, nik maite dut, atzo gertatu zitzaidan gauza bat, ze aspaldiko partez, DBH lauen nere klasekidea izan zan batekin topo eginun aspaldiko partez. Eta ilusio egin zidan... Klasekide honekin ondo? Bai, eski. Bale, Erasmusera joateko tanden horrekin, ez hain ondo, baina honekin bai. Ja junda eta... Junda, kanpoan dago, bale. Aztu egingo dugu. Bale, oso ondo. Baina beste ikaskide hau ondo? Bai, beste ikaskide hau ondo. Eta, 6 bat urte izango dira, ez garena egon, edo ez garena egon. Eta hori, maite dut, aspaldi ikusi ez duzun pertsona batekin gurutzatzea, eta berarekin hitz egitea, bizitza zenbat aldatu den, kontatzea batak besteari, azkenean, bizitzak, aldaketa asko ditu, 6 urteetan, eta bai, maite dut, nolabite, eguneratzea, aspaldi egunetzaren pertsona batekin. Oso ona. Bat egiten dugu, zure maite dutarekin, eta Mai, zuk zer maite duzu, edo agian zer ez duzun maite, ze hori, maite dut izugarri, eta izu, ze kurioso, atzo, besarkadaren eguna, eta gaur aznarketa. Bai. Askotan hoi, besarkada luze bat eta gero, oxitozina medio eta bar, da, como que irekitzen dira, birik, ez dakit, urrengo egunerako, arnasa sakona bartzen duzula, eta, hori, besarkada bat, eta aire freskoa ekartzeagatik, itxi behar dute, jubilaziorako medio, Beasaingo Aterpe Taberna. Beasaingo Aterpe Taberna izan da templu bat, Goierriko, Euskal Herriko margolarientzat. 28 urte erakusketa erakusketa pioa jarri dute, konstantemente, Txomin Ferreira eta Aurora Rodríguezen gidatuta. Nire astapenean anegondakoa naiz ipuinak kontatzen, erakusketa bat olerkiekin eta ipuinekin, nire txiflo paiazoa lehenengo ikuskizuntxo bat, lehenengo intervenzioaren bat Aterpe Tabernan izan zela, guain dela 30 urte, eta benetan horrelako tenpluak ofean taberna baten bihurtzen dela museo bat artistentzako batez ere hasiberrientzako eta horrelako lehiaketa zegoen eta bi arromenalditxo bat ingo dutela Usurben, bai Txomin bai Aurorari eta larun baten jaisten da taberna eta izugarri maite dut Aterpe, alde batetik triste, beste alde batetik oso eskertua egindako lanagatik eta ulergarria bai iztea, beraz besarka handi bat Txomin eta Aurorari eta maite zaituztet. I gotta know you're meant to be the man I need. Talk to me, talk to me, be the man that I need, baby. Talk to me,
nire maite duta izan zitekeen kristalezko eta gomazko bolen kontu, baina ez beste gauza bat aipatuko dut askoz azalekoagoa dana. Bai, jolas bat da, ikusi dudana azken egunetan TikToken, eta aitortu behar dizuet, engantxatu egin naizela bideo hauek ikustera, ze gehienetan ez nago ados bideo horietan esaten dutenarekin baino jolasteko moduarekin. Kontua da, jolasa da. Bi pertsonen artean jolasten da, eta pertsona batek pentsatu behar du hitz bat. Bera adibidez hitza izan daiteke, ze pentsatuko dugu? Ordenagailua. Eta orduan, ordenagailua. Pentsatzen du pertsonak eta ez du esaten. Helburua da beste pertsonak asmatu egin behar duela ordenagailua hitza. Baina ezin ditu galderak egin, hau da, bai ezko galderak eta horrela ez. Jolasa hasten da bi aukerarekin, kafe edo tea. Kafea edo tea. Orduan, zuk ordenagailua pentsatu duzu, nik ez dakit eta nik esaten dizut. Kafea edo tea. Orduan, zuk esan behar duzu, zure buruan ordenagailua zer den gehiago. Kafea edo tea. Orduan, horrela, ni joango naiz gerturatzen. Kafea edo tea, adibidez, ordenagailua zer iruditzen zaizu dela, kafea edo tea. Kafea. Vale, orduan nik orain jarraitu behar dut, vale, kafea, orduan galdetu behar dut. Kafea edo kirola. Kafea. Eta orduan nik esango dizut, kafea edo erlijioa. Kafea, esango nuke, bai. Horrela, ez? Ulertzen duzu jolasaren dinamika. Orduan, agian uneren batean esango nuke, kafea edo eskola. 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 Eta orduan ja, ara, gerturatzen joan naiz, bueno, eskolarekin zer, eskola edo irakaslea. Eta orduan gertatzen dira horrelako gauzak, eta niri gertatzen zaidana da, ikusten ditudanean bideo hauek, inoiz ez nagoela ados aukeratzen duten hitzekin. Ordenagailua esan nahi dute eta galdetu du eskola edo irakaslea, eta nik esango nuke eskola. Ze irakaslea esaten badut, joango da agian pertsonara edo lako zerbait. Eta ikusten dudanen bideoan esaten dute irakaslea. Orduan, aserretu egiten naiz, ez nago inoiz ados aukeratzen dutenarekin. Gaur, ikusi dut bat, hitza zen Errusiar mendia. Eta jolasa beti hasten da, kafea ala tea galderarekin. Eta tea erantzun du. Baina Errusiar mendia, ez zaizu iruditzen oso kafea dela. Arain izango didazu ez? Bide batez, Aiora Mujika gurean sartu da eta berari ere. Aipamen horita gero, aber nork esaten du ez? Bai. Eguron Aiora. Ui, etxaron, etzaitu gontzuten. Segundo bat. Egunon? Egunon, Aiora, orain bai? Egunon. Ze bajo entzute zaitu dan? Ai, bastakit. Atxeño hor entzute zaitut. Entzuten hau zuen? Bai, kaixo. Errusiar mendia, kafea edo tea da? Ja, klaro, ezuk esan dezu ja oso kafea dala. Bueno, barka. Nijo naiz pentsatzera, Errusia, Asia ingurunea, igualtea, handik, nik juntzait pixkat horra baita, Agian horregatik. Nik egin dut lotura emozioak eta pixkat indarra, adrenalina, hori da. Zentzua zureak, Baina, orain hau esan didazula, agian, hasi nahiteke ulertzen zergatik ikusi dudan bideo honetan Errusiar mendia tearekin lotu duten. Eta nola dagoeneko iritsi den gure laborategira, esan bezala, Aiora Mujika berari ere maite dut galdetuko dio, eta Aiora, zer maite duzuzuk? Bale, prestatutan etorri. Bota. Etorri naiz pentsatzen, aurreko larun baten oso kerrezpaldiman hau eintzuten Donostin, bazkari bat Euskal Eduki sortzaiek. Bai.
Eta asko maite dut hori egin izana Euskal Eduki sortzaiek. Oso politia iruditzen zait ikustea kuadrilla hori elkarrekin ondo pasatzen, elkarrekin edukia sortzen, kriston ilusio egiten dit euskeraz geroz eta gehiago daola ikusteak, eta formatu diferentetan, asko maite dut hori. Zoragarri. Entzuten ez gaituzten eontzat. Ba horrela, gure maite dutak elkarbanatuta prest gaude gaurko saioari ofizialki hasiera emateko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Abesti hau jartzeko eskatu digu Aiorak eta guk noski baiezkoa esan diogu, berak esan eta guk egin hori bai. Ez dakigu zer ari garen entzuten. Badakiguna da, badagoela hementxe mutil talde bat oltza gainean abesten, eta iaia beraien ahotsak baino gehiago entzuten dela publikoaren arrabotsa. Aiora, prestatu duzu eztarria? Kantatzeko ez, kontatzeko bai. Bale, ados. Balio digu. Vale, entzuten aigean hau da BTS 2016an Frantziako K-Con eventuaren irekieran ariran abestia abesten. Orduan, zergatik ekarri dut hau, BTSen album berriaren izena ariran izango dalako, martxoaren 20an aterako dutena, aurreko batean hemen komentatu nuen bezala, izena iragarri dute ariran, eta oso berezia da, batez ere korearrentzat esanahi handia daukan hitza da, edo hobeto esan da, abestia da, ze ariran entzuten aigean bezala, abesti bat da, baina nik akotxa artean jarriko nuke, ze irakurtzen nahitu naiz honen ingurun, nahi duenak ere irakurri dezake ja sarreratxo labur bat euskarazko Wikipedian, idatzi detelako. Kontua da, dala Koreako abesti herrikoi bat, UNESCOren ondare inmaterialaren zerrendan sartuta dago. Ara. Ez da abesti finko bat, baditu, igual hori, ariran, esaten duen hori edo bai da nahiko errepikakorra, baino ditu 60 variazio eta 3600 bertsio inguru kalkulatzen dira gutxi gora bera. Ez dago seguru ere noiz sortua dan, mendeak izan ditzak, eta da momentuko eta lekuko bizipenak jasotzen ditu abestiak. Hau da, herritarrek momentuan aldatzen duten abesti bat da eta sortzen duten abesti bat da. Nei saiatu naiz pentsatzen horren parekidea izan daiteken zerbait, eta baina zait okurritu. Hasi zarenean, herrikoia ez dakize pentsatu, zer da, gure txori? Bai, zeren himno ez ofizial bezala tratatzen dute, eta ez da hori.
A ber? Ez nune ezagutzen zehau, baina flipatzen ari naiz, porque esan duzu martxoak 20 egoien estrenatuko dela, eta martxoak 20 hai justu dala ahozkotasunaren nazioarteko eguna. Ba, nik ez nekin hoi eta oso polita iruditzen zaitze hau ahozkoa da erabat. Eta da korearrek kantatzen duten abesti bat momentu zaietan, despedida momentuetan, edo oso ezaguna egintzen baitare Japoniaren menpe zegoenean Korea erresistentzia modu bezala jendearen artean, edo sentimendu handia daukan abesti bat da, bai ego zein ipar, oso deigarria egin zait baita, UNESCO-ren zerrendan dagola sartuta, bitan, bata Ego Koreak ala eskatuta eta beste Ipar Koreak ala eskatuta, eta ikusi nun baita 2000 garren urteko Olinpiar Jokoetan, sarrera ekitaldi hori egiten dana herrialdeak sartzen diala eta aurkezten diala, sartu zian Ipar Korea eta Ego Korea elkarrekin, batasunaren banderapean, badago bandera bat dala Korea osoaren batasunaren bandera, eta abesti hau jotzen zuten, ez? Abesti hau zegon kantatzen eta ikusten dituzu irudiak eta jende guztia dago emozionatuta abesti hau abesten da. Adierazten du batasun hori, adierazten du baita inglesez termino erabiltzen dute longing. Ez dakit nola dan hori euskeraz oso ondo. Nik inglesez irakurri diet beti eta... Da desira eta nostalgia eta dena nastuta. Abestiak badaukala hortik, baina ez dala bakarrikan negatiboa, dauka esperantzatikan ere bai, eta pixka bat, BTS-en itzulera honek ere irudikatzen duela pixkat guzti hori, ez? Aurreko honek komentatzen nahitu nintzen, ia 4 urte izango dia ez dutela album bat elkarrekin ateratzen, euki dituztelako soldaduzkat arteko, eta bestelako gauza batzuk, orduan bada itzulera bat, elkartze bat, sentimendu askokoa, esan zuten baitare eta honekin, izenburu honekin, azpimarratzen dute erroetara buelta bat dela, beraiek korearrak diala, korear sentimendu hori ematen dute oso gainetik, ez? Eta zeren aurretik eta beraien diskografian ere irudikatzen da, badaituzte abesti batzuk korear tokea bakarrik ez esentzia daramatenak, idol izan daiteke bat, Dechita badago baitare beste bat, Hegum beste batzuk aipatzeagatik. Uste duzu orain soldaduzkan egon ondoren agian nortasun korear hori gehiago errotu zaiela? Agian daudela gehiago... Ez dakit patriotismo horretatik andoan, gehiago iruditzen zaitala pixka bat, etenaldi derrigortu hau etorri aurretikan zeuden oso goian, ez? Mundu mailako talde bat da, BTS, azken finen, eta naiz eta inoiz ez duten galdu, nire ustez behintzat koreartasun hori, bai mundu mailan gehien zabaldu izan zaizkienak Dynamite Butter eta hauek bai dira inglesez, eta orduan norbaitek eraso egin nahi dionean taldeari beti esaten du amerikanizatu zeate eta hoiek esaten dira erasotu nahi denean, ez? Nire benetan iruditzen zaitez dutela inoiz esentzia hori galdu eta beraiek esan dutenagatik behintzat, bueltatu direnean elkarrekin egotera eta hasi dianean hitz egiten zer kontatu nahi zuten album berri honetan, kontatu nahi dituzte oso esperientzia pertsonalak, 2-3 urte hauetan bizitutakoak, eta hori oso lotuta dago nor diren beraiek, ez? Eta hitz egiten nahi zianean ze izen eman nola borobildu dena, ariran aterazala eta zentzu osoa hartu zula. Begira, entzun duguna abestia, hasierako abestia Aiorak eskatutakoa, esan bezala Frantzianko jaialdi batean abestutakoa, eta hau Arirang dela baita ere, baino Yoon Sun-narena ze desberdinak diren. Bai. Egia da hitz batzuk errepikatu egiten direla, baina bida ze bertsio desberdin. Enbidia eman dit pixka bat, ahozkotasunaren tradizio honek, eta guk ez edukitzeak abesti bat horrela moldatzen duguna, egia da guk dauzkagula bertxotako doinuak, eta bertxo desberdinak egiten dira horrekin, eta doinu berean oso gai desberdinak lantzen diren bertxoak dauzkagu, baina horrela kontzeptu horrek kontzeptu bezala da
abesti berdin baten bidez herri baten historia kontatzea. Ze bakoitza kontatzen du berea, bakoitza kontatzen du bere momentukoa, bere lekukoa, orduan daude leku variazioak, gero oso kerrez baldin banago badago igual estandarragoa den baten bat, edo ezagunagoa den baten bat, ez? BTSek kantatu zuen adibidez Frantziako honetan, izango da estandarrago bat, baino abesti hortan ere ikusi detenagatik sartu zituzten beraien esaldi propioak, hau da, egin zuten beraien ekarpena ere Frantziako hortarako, eta gaina, esanguratsua iruditu zitzaiten, ez, Frantziko keikon batetara zoaz irekiera ekitaldi batetara, eta zure abesti bat aukeratu beharrean, zure herriaren abesti bat aukeratzen duzu presentazio moduan, eta horregatik esan nahi dut BTSek koreartasun hori eta identitate hori bai eman dula beti lehenengo lerro hortara, eta adibide polita iruditzen zait, orduan, izenaren atera zanean, hori ez, zergatik korear aldeak egintzun, eta nazioarteko aldeak egintzun, zer da hau, guazen ikastera, guazen ikustera, guazen jakitera zer da ariran nahu, ez? Eta ni bezalako jendeak egintzun, ez dago euskerazko Wikipedian. Idatziko dut. Oso polita da, erabiltzea zuk zure ospea, konsiente izatea mundu mailan ospea daukazula, eta globalizazioaren adibide hori erabiltzea, zuk zure herrian hain errotuta dagoen zerbait erakusteko, ez? Berdina pentsatzen dut gertatzen denean, ez dakit, atzotan esango diazu errepikatu egiten naizela, baina joaten bada peio reparaz, la revueltara, eta besten du euskeraz, agian ez ditu zale berriak ez zaizkio biderkatuko gaztelania zabestuko balu bezala, agian ez? Baina joaten da, eta kantatzen dizu zerbait euskal mitologiarekin zerikusia duena, eta orduan Espainiar estatuko jende asko hasten da ikertzen, zer da aipatu duen Mari hau. Zer dira hemen hor dauden izaki bitxi hauek, eta orduan jendeak horren bidez ikasi egiten dut. Orduan gustatzen zait erabiltzen duzunean zure ospea, zure herria, agian, zure herriaren mugaz aratago. Gainean ikuste, nabaritzen dela noiz egiten duen jendeak hori disfraz moduan, hau da, jantziko dut orain euskalduntasun edo ez dakizertasun mozorro hau, hemen aurrean eksotikoago edo agertzeko eta pixka bat hori izateko edo nork eta noiz egiten duen genuinoki eta benetan. Ez, gaur importanteagoa da ni izan beharrean, ni izatea zerbaiten ordezkari, ez? Eta horren izenean hitz egitea. Eta nik uste, nire ikusitakotikan BTSek hori daukala, ez? Izan beharrean zerbait mozorro bat jazten dutena da oso genuinoa, nondik datozen, eta ni honekin ez nago hain seguru, ez dakitelako eta ez detelako hainbeste ikusi, baino askoren iritziz bai esaten dute BTS askotan ez dala hain maitatua izan Korean bertan, ez? Ez dalako talde handi batetik datorren talde bat, eta han oso establezituta daude jerarkia horiek, ez dituztelako gauzak egin igual han establezituta dauden bezala, orduan herrialdearen gandik, beraren gandik ez dutela igual jaso eman duten guztia. Hori da batzuen iritzia, ez dakit esaten ala den. Esaten da inorez dela profeta bere etxean, ez? Edo horrelako gauzak esaten dira. Baina bai da zerbait eman dutena beraiek aurretik. Kontatzen ari zaren honekin, beldurra ematen dit Mai Gorostiagak. Ze mai kapaza da hartzeko kontzeptu hau eta hasiko da zerbait sortzen ahozkotasunaren. Ez nuen ezagutzen, eta justo, aurten ospatu beharko dugu arrasaten berriro ere, hauzago jaialdian, martxoako 20, eta pentsatzen ari naiz, nola edola arirangekin zerbait lotu. Izugarri politia iruditzen zait ahozko transmisio hori atzean dagoena, eta herri baten, burura etortzen zaizkite ez, Laponian badagoela antzeko zerbait dela joikak, baina joika nahiko individualagoa da, bakoitza sortzen du bere biografiaren edo bere nortasunaren kantu, kantu propioa harremana dauka, baina izugarri polita iruditzen zetarira nau. Bai, zerbait egingo bazenuten ere oso polita irituko litzaiak. Sinergiak eta loturak eta, bai. Kontatzen ari zaren hau oso polita da, baina zure egun hauetako sentsazioa ez dakit polita den, ze urduritasunak jan egingo zaitu aiora. Estresak jota nao. Bai, turra egin behar du BTSek, oso pozi gaude, baino urduri gaude.
BTS-eko kontzertutarako sarrerak lortzea ez da erresa izaten. Europan, zorionez baditugu 5 geldialdi, 5 hiritara etorriko dira Europan. Eta zu prest zaude edozeinetara joateko? Prest edozeinetara joango nintzateke, baina kontua da, sarrera salmenta aurretik dago sarreren aurre salmenta. Dala armi bazkidetza daukan jendearentzako egiten den aurre salmenta bat. Orduan, aurre salmenta hortarako bazkidetza hori daukazunean eman dezakezu izena 3 hiritarako. Ados. Nik eman dut izena Madrid, Bai? Paris eta Bruselaseako. Bai. Eta badaukazu gustatuko litzaizuke, nahiago nuke Madrilen ze jende gehiago ezagutzen dut joan daitekena, edo ilusio egiten dit Bruselan beste gauza Kontua da, honengatik. gure lagun taldetxoan, Madrid bai da helburutako bat, ju nahi dugu Madridea, baino taldetxoko lagun batek ezin du Madridera jun, eta gainera... Datarengatik. Bai, datarengatik, lanagatik, gainera orain arte ezin izan du kontzertutara atera, Amsterdamea jun ginen adibidez aurreko udaran, beak ezin izan du jun, kontu legalak eta paperak eta historiak, aurreko batean hemen kasu egin genion nire lagun Julianari, eta aurten jun daiteke Parisera, orduan helburua da Madridera jutea eta Parisera berarekin, eta Bruselasekoak lortu nahi ditugu, Madrid, Paris ez bada lortzen, Bruselas edukitzeko kontua da, hori, sarrerak jartzen dirala salgai gaur, Bai. hemendik atera eta korrika jungo naiz kotxeen etxera ordenadore aurren jartzeko. Eta, egia esan esperientzia bat izaten nahi da sarreren kontua, Nik ez daukat aurre esperientziarik olako mailako kontuetan ez dakit gehiegi, baino ez dituzte prezioak esan, adibidez. Hori bai izan da keja handi bat, hau da, filan jarri arte ez dakizu zenbat kostatuko. Horrela esango nuke Rosaliaren azkeneko kontzertua, Taylor Swiftenak, horrela izan direla, bai. Claro, nik ez dakit, eta ez zait ondo iruditzen. Orduan, olako gauzak ez, edo zer egongo den, zer ezan egongo, kontua da ere, atzo iragarri zutela Madrideko kontzerturako aurre salmenta ez dala gaur izango, biharrera aldatu dute. Eta zergatia... Ez dute zergatirik esan, uste da, aldatu dute Madrideko kontzertuko aurre salmenta eta Mexikokoa. Eta batzuen ustez da, keja asko egon dialako bilekutan, hori prezioen informazioa ez ematearena, beraz esan dute gaur emango dituztela prezioak, eta bihar jarriko dala salgai, baino, klaro, jendeak azpigitura bat montatu du gaur egonal izateko sarrerak erosten, jendeak jai eskatu du lanean, bidaiak aldatu dituzte, klaro. Jai eskatu du jendeak lanean, horrek harritu zaitu zeneko baita. Egon beharra daukazu sarrerak erosteko prest, bestela geritzen zeak gabe, eta egon behar dezu ordenadore aurren, mobilakin egon daiteke jendea, baino... Zer duten da? Bruselaseko ordu batetan, egon behar dezu 12 erditan ja sala desperan, ze dago fila egiteko itxaron gela bat. Eske. Eta gertatu daiteke igual ez dakite, ni bildurra daukat Madrilekoa bukatzea edo, eta hartzen de Bruselakoa, porque nola aldatu dute Madrileko eguna, horren atzean igual marketing kampaina bat dagoela, betetzeko Brusela edo beste batzu. Ez, beteko dira. Bai. Hemen arazoa gehiago izaten da sarrera lortzea, sold out egingo da, bai. Ez, gehiago izan daiteke hoi, kejak egon dian ez eta hola, esan beharrean prezioa lehenago egin dutela, prezioa esango dugu berdin, ostegunean, eta sarrera jarriko ditugu ostiralean. Orduan, 2 urduritasun egun dauzkagu orain. Gertatzen da kontzertu hauetan, adibidez futboleko partida garrantzitsuetan bezala sarrera gabe geratzen balin bazara estadio barrurako, estadio kanpoan elkartzen dela jendea naiz eta sarrerarik ez eduki. Nik asmoa den Madridera juteko, sarrerarekin sarrera gabe. Gaina ambientea izugarria da. Jendearen artean dagoen giroa eta oso polita da. Eta gero, gaur ez balin badugu sarrerari lortzen, salmenta orokorra gero larun batean da. Salmenta orokorrean ez bada sarrerari lortzen, gero beti daude aukerak. Ze armik edo fandomak erosten du normalean behar duena baino sarrera gehiago, ze kaos bat izaten da, orduan da, lortu sarrerak gero gure artean banatzeko. Eta ebitatzeko iruzurtiak, sarrerak erosten dituztenak gero prezio 3koitz, 4koitzean saltzeko. Oso gaizki ikusia dago zaleen artean. Bai, hori ebitatzeko konsigna edo leloa da armi erosi sarrerak, gero infrastruktura oso bat montatzen da badaude
Twitterren kontuak urteak daramatzatenak, hori ez, trukea verifikatzeko eta olako gauzak egiteko. Orduan, esperantza ez da inoiz galtzen. Nik ikusi dut, bai, egon naiz kontzertuan Korean eta egon naiz kontzertuan Amsterdamen, eta ikusi dut egunean bertan jendea sarrerak lortzen. Orduan esaten duzu, bueno, beti dago kantzelazioren bat, edo estadioek ere, aretoek ere askotan egiten dute, ez dute dena ateratzen aurretik, eta astebete lehenago edo esaten dute, ui, beste 200 sarrera ditugu. De repente handitu da estadioa edo zer gertatu da. Orduan, bueno, plana, ja Madridera jungo gea seguru, hoi ere izaten da sarrera lortu aurretikan, lortzen dezu lotako lekua. Hori ere bai, karo, hori ere kontuan hartzeko da. Aterazianian turreko datak eta lekuak, izan zen, bale, guazen behidatzea hotelak, Madriden, Parisen, Bruselasen. Gero prezioek egiten dute gora, lekuak bukatzen dira segituan, orduan, joateko garraioriko haindik ez dugu lotu, jende askok egiten duna da hegazkina, eta, klaro, estatu batuetan adibidez, hegazkina izaten da normalean, mugitu behar izaten dutelako. Hegazkina eta hotela, turreko datak eta lekuak ateratzen diren egunean. Eta gero, sarrerak. Ikusi dut, oso giro antzekoan, bueno, susmoa bazegoela Harry Styles abeslariak ekainean kontzertu bat eskainiko duela Londresen. Ekainean, baina ez dago datarik ez dute iragarri. Ordan ikusi dut, jendeak hartu dituela logelak ekaineko asteburu guztietan, eta horrela, behin iragartzen duenean, izango da, bigarren larun batean, ekaineko bigarren larun batean, orduan kantzelatu besteak, baino bada ez badago jendea ja, dauzkana hartuta ekaineko Londreseko hoteletako asteburu guztiak, kontzertua iristen bada. Gainera dena da susmoa, baina hortik abiatuta, bai, horrela bizi gara. Gero, Korean adibidez, emango dute kontzertua, Seulen bai, baina Busanen ere emango dute, bigarren hiria handiena, eta Busanen emango dute beraien urte hurrena den egunetan. Ni izan nintzen festa ospakizunetan, hori aurten izango da beraien kontzertu bat Busanen, eta berdina gertatu da. Jendea hotelak hartzen hasi da, igo dituzte hainbeste prezioak, gobernua atera behar izan dela esaten, ez. Muga jarri bertzaio honi. Ezin da hola izan, gure herrialdeak ezin du irudi hau eman, ezin dugu hola ibili, ez dakit azkenean praktikoki ze arau edo nola jarri duten, baina izan da inbesterainokoa atera behar izan dela esaten, ez. Begira, futbolan ere gertatzen da, Denbora guztian futbolarekin alderatzen dut, noiz aipatu izan dugu hemen jendeak kritikatzen duela zaletasun ero hau, baina gero asko zeroagoa dela astebururo zure taldea ikusteagatik gaur Manchesterrera eta hurrengo hilabetean Txiprera joatea erreala ikustera. Eta hori ez da inbeste kritikatzen eta zaletasun ero bat da. Berdin. Batek hori esan ziten, nik komentatu nionen sarrerak erosteko egunarena eta hola esan ziten, dauka lankide bat, ateratzen dela bera futboleko taldearen denboraldi horretako, ez dakizera, baina partidu guztietara juteko aukera ateratzen dela egun batean, eta hori lortzen balin badezu partidu guztietara zoazela, eta ez badezu lortzen kanpoan gehatzen zehala, eta zoratzen dela. Sanun, bale, oso ondo, gustatzen zait, behintzat, eredu bezala jarri didazula. Oso ondo, egia da, izo, hori da. Nigoatzen naiz baita, nik udaran, Bruce Springsteenekin ere flipatu egin ze zaleak ere, Bruce Springsteenenak dira nahiko eroak baita. Baita ere? Goatzen naiz, claro, ni orduan, medio baten izenen joan nintzen, eta goatzen naiz zaleekin hitz egiten eta batek esaten zian, bai, ni Australiatik nator. Eta tur guztia jarraitzen ari naiz. Ni flipatzen geratu nintzen. Dirua daukan jendeak iten ditu gauza batzuk. Aizu, zora garria, kulturan gastatzen balin badu, ni ez naiz geixatuko, aizu. Australiatik tur guztia jarraitzen, jo. Turismoa, bitarte. Turismoa, aizu, turismoa. Bai, aprobetxatuko. Imaginatu nahi, behintzat. Hor, neia arraro iruditzen zait, turreko jarraipena egiten duen jendeak eta leku guztitarako sarrerak lortzen ditun. Susmagarria da, Zergatik nola lortu duzu leku bakoitzean bip sarrera eukitzea eta beti egotea aurren. Hor, itxusikerik ere egoten dira, informazio salerosketa eta privilegioak eta gauza horiek egoten dira. Orduan, ikusten dazunen pertsona bat egon dela kontzertu guztitan, eta egon den kontzertu guztitan egon dela aurreko filan, nik ez diot
traza honik hartzen. Nik badaukat lagun bat, bera arakina da, zergatik aipatzen dut bere ofizioa, esan nahi dudalako, ez daukala loturarik, ez disketxeren batekin, ez dakit politikarekin, ez beha da arakina, eta berak beti lortzen ditu, gauza guztietarako sarrerak. Horan, gero, afaltzen gaude, eta norbaitek esaten du, nik eratu naiz, futboleko erregeko parako sarrerari gabe. Eta berak esaten du, nik badaukat. Eta orduan, etortzen da beste norbait afaltzera, eta esaten du, gaur tristena, ez geratu naiz, bulegoren Euskalduna Jaureko kontzerturako sarrerari gabe. Eta esaten du arekinak, nik badaukat, lortzen ditu, beti. Ez dakit nola egiten duen, agian, ez dut ikusi eta etxen sekulako infrastruktura dauka 57 ordenagailu denak aldi berean, hortxe eta 5 tablet eta 40 mugikor eta horrela lortzen ditu, baina beti lortzen ditu eta baina gero gainera kontatzen du horrela ez dio gehiagizko garrantzia ematen. Eta nola ez diazu lehenago esan hau? Zein da zure lagun hori, nun bizi da, zer egin nahi du bihar? Gaurko agian berandu da, baina biharko hitz egin dezakegu. Bonei, izugarrizko pena ematen dit, hau kontalaritzan ez gertatzea. Kontalaritza saioetan sarrera guztik bip dira, bukaeran aukera daukazu artistarekin hitz egiteko, eta argazki bateko, eta pote bat hartzeko beraiekin, eta ez da gertatzen horrelakorik, ea zer egin dezakegu horrekin. Pentsatu beharko dugu zer egin. Bueno, zure estrategia da, esan duzu denborarekin etxean jarri, ordu erdi lehenago edo... Alduzuna jarri ordenagailuarekin edo jarriko dituzu dispositibo gehiago? Ez, ordenagailuarekin. Bazkidetza erabiltzen baldin badezu dispositibo baten baino gehiagotan esaten dute antza. Dena da esaten dute antza. Ticketmasterrek ematen ditu irizpideak, baino gero zakizu oso ondo zer gertatuko da sartzen zean arte. Baina, esaten nomen dute batzutan dispositibo diferenteak detektatzen ditunen botatzen zaitula edola. Ni ordenadorekin egon gana. Txintxo. Saiatu, lasai, ikusi dute saioaren hasieran egin dezutela arnasketa. Igual balioko dit, hartu arnasa, bota. Gauza bakarra geratzen zaigu hori zuri izateko. Jakin behar du, lortzen dituzunean, ze badakigu lortuko dituzula, lortzen dituzunean, guk jakin nahi dugu lortu dituzun, ala ez dituzun lortu, Kontatuko dizuet, esango dizuet. Igual etorri beharko detelako, ez dituz lortu, mesedez norbait baldin badago, horri lortu dituena, jarreratxo bat, mesedez. Gertatu daiteke, agian hori ere buruan eduki behar da. Hau da, sarrerarik ez baduzu lortzen, esan duzu, joango zarela, ala ere... Eta hori da, armi sareak. Ditugu beste lagun batzuk ere aidianak beraien kabu sarrera lortu nahian, orduan badakigu beraiek sobran baldin badituzte hitz egingo degula, guk sobran baldin baditugu hitz egingo degula, eta gero hori izango da, ados, ez dugu lortu gaur, ea larun batean, ez dugu lortu, bale, ze aukera daude, guazen behidatzea. Lasaitasunez. Oso ondo, ikusi nahi zaitugu Madrilen, Bruselan, Parisen, edo azkenean lortzen baduzu beste nonbait, beste nonbait, baina guk hemen bigarren kafetik nahi dugu, antxe bidali gure korrespontxala berezia kontzertura, aiora zen merezi duzu, horrelako zalea izan da, merezi duzu. Eskerrik asko, animoengatik. Animo. Bai. Guk aurrera jarraitu behar dugu, goizeko 11 dira, eta azken ordua entzuteko ere unea iritsi zaigu. Pres dago, estudio zentraletatik, Itxaso Leone Kareaga lankidea. Egunon, Itxaso? Kaixo, egunon, Goiuri, egunon entzuleok kontatuko dugu Barakaldoko udalak amaitutzat eman duela asteazken honetan, haizeak mugitutako eraikin baten fatxadako aldamio batek kaltetutako bizilagunen konfinamendua, eta etxetik irtetean udaltzaingoko agente bati soilik deitu beharko diote, irteteko segurtasun eremu handiena zein den adieraz diezaien. Aldamioa ostegun honetan bertan desmuntatuko dute. Izan ere, gogoratuko dugu gertakaria atzoko eguerdian izan zela, Barakaldoko landaburu kalean, haize bortitzak aldamioaren kontra jo zuen, mugitu egin zen eta fatxadan lotuta bazegoen ere, aldeetako baten gainean okertuta geratu da. Udaleko iturriak Europa Press albiste agentziari jakinarazi diotenez, dagoeneko ez dago bizilagunentzako konfinamendurik, baina bizilagunak atarira irteten direnean, batez ere 9 zenbakikoak aldamioa dagoen tokian bertan dagoen agentetako bati deitzea gomendatzen da, irteera segurtasun neurri egokiekin egiteko. Beraz, ez da beharrezkoa
asteazken honetan gertatzen ari zen bezala telefonoz deitzea irtetera doazela abisatzeko, baizik eta irtetean agente bati abisatzea nondik igaro behar duten adieraz diezaien. Aldamioa ostegun goiz honetan zehar desmuntatuko dute, bestalde 5. ataritik 11. bitarteko saltokiak itxita zeuden gaur goizeko lehen orduan, eta egunean zehar ikusiko da hoietakoren bat irekitzen duten. Aipatuko dugu honekin lotuta ere, hori gertakari hori atzoko haize bolada zakarrek eragin baitzuten, gaurko egunera begira Euskalmetek abisoriak aktibatu dituela ere, haizeagatik eta itsasaldeko arriskuagatik. Bizkaian haizeagatik ezarritako abisuak gaueko 9:00 12:00 izango da indarrean haizeguneetan, eta hego-mendebaldeko boladak 100 km/h gorakoak izan daitezke, batez ere mendebaldeko mendi inguruetan. Kostaldean olatuek bitan joko dute batez ere 6:00 8:00, goizeko 6:00 8:00 eta arratsaldeko 6:00 8:00. Gainera nabigazioagatiko abisua ere aktibatu da lehen 2000-etan. Eta Donostiako kasuan udalak prebentziozko itxierak agindu ditu, itxita egongo dira hala pasealeku berria oinezkoentzat zein ibilgailuentzat, Salamanka pasealekuko oinezkoentzako pasabidea, haizearen orrazirako eta Zurriolako Kaimuturrerako sarbideak eta Jesus Maria de Leizaola pasealekurako sarbidea. Eta hauekin batera aipatuko dugu ere nazioarteko albiste bat, jakin berri dugu Europar Batasunak 2025ean elektrizitate gehiago sortu zuela eguzki energiatik eta energia eolikotik erregai fosilekin baino, bere historian lehen aldiz. Enber pentsamendu zentroak asteartean argitaratutako datuak dira. Horren arabera berriztagarriek Europar Batasuneko elektrizitatearen ia erdia suposatu zuten, 47,7. Datu horietatik ondorioztatzen da haizeak eta eguzkiak batera 27 herrialdetako elektrizitatearen 30% errekorra ekarri zutela erregai fosilen aurretik. Izan ere, azken horiek 29% suposatzen zuten. Eta albiste hauekin geratuko gara oraingoz, 12:00 berrituko dugu informazioa, naiz erratiko informazioaren ariaren 2. edizioan. Eskerrik asko Itxaso, guk aurrera jarraituko dugu, oso proiektu interesgarria ezagutu behar dugu eta horretarako abesti hau aproposa iruditu zait. Marearen alde egin dugu iez, sare gabearen kate gehiago daude gaueko. Jaten duguna omen gara. Alaxe bada, asko supermerkatuko mikroplastikozkoz beteriko Peruko piperra gara. Edo 9.000 kilometro egin dituen aguakate bat. Edo izozutako ogia, edo laborategi batean sortutako glutamatodun gaietak. Baina izan gaitezke Inaxioaren erleek egindako eztia. Izan gaitezke euriaren araberako Helenaren babarrun goxoak. Edo izan gaitezke Joneren sagarrak. Zerkiren zen gaituen argiak pizten ditugun arren. Gau ilunetan Etorri lokalera, kalabazak, tipulak, tomateak, azaloreak, baratxuriak, sagarrak eta udareak hartzera. Horixe da Herrizomaren Instagram kontuan topa dezakegun lehenengo argitalpena. Erakargarria ez da? Horixe da egiten dutena, batetik elikagaiak ekoitzi eta bestetik erosketa kolektiboak egin. Eta horrela, elikadura osasuntsuaren eskubidea erdigunean jartzen dute. Eta nola, proiektua gertuagotik ezagutu nahi dugun, hementxe ditugu Herrizoma Gasteizko kideak Ilargi eta Ander, egunon bikote? Kaixo, egunon. Egunon. Zaudete? Ondo. Bigarren kafe hartuta eta urduri xamar. Hori izango da kafea. Tranpatxo bat egin dizuet, ze ez dizuet kontatu, bigarren kafean badaudela bigarren kafeko galdera ofizialak direnak, beti gonbidatuei egiten dizkiegunak. Eta nola, bi zaudeten gaur, nik biak egingo ditut eta zuek erabaki beharko duzue, zeinek ze galdera erantzungo duen. Ados zaudete? Vale. Ea ba. Lehenengo galdera da. Imaginatu orain etortzen dela zinema zuzendari bat,
eta zuetako bati esaten dio, zure bizitzari buruzko pelikula egingo dut. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Etapa horrek nahi duzuen iraupena izan dezake, baina soilik etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat, zuetako batek erantzun beharko duena, eta beste galdera. Nola imaginatzen duzue edo nola gustatuko litzaizueke behintzat izatea zuen funerala, zuen hileta. Beraz, pelikularen galdera hor dago, hiletaren galdera hor dago, eta orain zuei dagokizu erabakitzea zeinek zein erantzungo duen. Zein nahi hau duzu? Nik lehena. Venga, pelikularena. Venga, así va. Nik pelikularena aukeratuko banu, eski zaila galdera. Nik uste aukeratuko nuela zergatik ez, infantzia, infantzia aukeratuko. Nolait, oraindik gogoratzen ez nahi zen zerbait da, eta agian nire ama kontatuko luke eta horrela enteratuko nintzen ze izan zen nire infantzia. Uste nahiko zoriontxoa, baina, bueno. Aitzaki horrekin jakiteko zer egin nuen gartzaroan, Horia. Oso ondo, gustatzen zaigu. Eta hiletarena? Vale, a ver, ez dut inoiz pentsatu, egia esan, baina, bueno, lehenengo eta behin gustatuko litzaidake jente pilo bat agertzea, alba da, aukeran, eta egotea bi espazio. Bat, drama espazioa, jentea negar, ez da esaten, iargi, zelako pertsona ona zen, eta gero beste bat, izatea pizkat jai giroa. Osea, ospatzeko espazio bat, jentea dantzan, musika, zuzenean, eta horrela. Osea, egon alko zinen dantza egiten, eta triste jarri ez gero, drama gelara, eta viceversa. Bueno, asko gustatu zaite aipatu duzuna, ze egia da gonbidatu asko aipatzen digutela festa nahi dutela eta nahi dituztela barreak eta algarak eta bueno, tristurari ere lekoa egin beharko zaio, azken finean bizitzaren amaieraz ari gara, beraz. Bueno, oso ondo erantzun da bigarren kafeko galderak eta orain bai horiek eginda sartuko gara gehiago mamian eta zuen proiektuan, ze gehiago ezagutu nahi dugu, badakigu Errizoma Gasteizko elikadura sarea pandemiaren ondoren sortu zela, baina jakineko genuke nola identifikatu zenuten hemen bazegoela hutsune bat, elikadura osantsuntsuaren arloan bazegoela hutsune bat Gasteizen eta nolakoak izan ziren lehenengo urrats horiek. Bai, osea, elikadura oinarrizko behar bezala interpretatzen genuen guk bere garaian, eta pandemiak hainbat gauza azaleratu zituen, ja berez agian bazeudenak, baina alde batetik ja berez existitzen zen arrakala soziala batzuen eta beste batzuen artean, eta nola batzuk errestasun gehiago zuten, besteek baino, eta apur bat guk oinarrizko beharroiek ikusten ditugu nola baiteko eskubide bezala, edo eskubide universal bezala izango beharko liratekenak, adibidez etxe bizitza edo elikadura izan aldiren bezala, guk horri ikusten genuen denek ez genuela eskubide bera, eta ez genuela bertara horiek eskuratzeko gaitasun berdina. Eta beste alde batetik ere, uste dut gure militantzia eredua ardura arte oso zentratuta zegoela mainguru batean pentsatzeari buruz, eta horrek jende konkretu batek egiten zuela. Agian, naiztak langile klaseko parte bat izan, oro har zuria, gazteak, zaintzari gabe, zaintzak ez genuen jendeak. Eta guk ikusten genuen kalean bestelako realitate bat zegoela, eta gauza guzti hauen olako lapiko bat ikusten genuen, eta hor, auzoan etxe bizitza lorrari erantzuteko auzoan bizi kolektiba sortu zela bere garaian, eta oso pareko Errizoma sortu ginen, zera berdinarekin, ez? Kalean kartel oso sinpleak jarriz, etxe bizitzarekin arazoa duzu, edo elikadura eskuratzeko arazoa dituzu, batu asanbladara, ez? Horrelako mezu oso simple batzuekin, Kataluniako sindikalismoa garaian ja hasi zela borborka, pixka bat eredua hartuta, pixka bat eginez edo ekitetik militatuz, eta pixka bat gure lerro militanteetan kalean ja ikusten genuen errealitate bat txertatu nahian. Ezakit,
Orduan, bai elikadura osasuntsua bai, baina elikadura bere orokortasunean ere. Ez bakarrik osasuntsua esaten genuela baietz, baina baita ere horrek sortzen zituen kontraesanekin lidiatzen gabiltza oraindik gaur egun. Hoi, ze interesgarria, kontraesanak, pentsatzen dut lehen aipatu duzun horietako bat badela kontraesana, ez? Nor gerturatzen den proiektura, eta gerturatzen dena, edo gerturatzen zena mai inguru eta asanbladetara, noski, ongi etorria dela, baina kanpo jendea ere geratzen dela, eta zuek iritsi nahi duzue, jende horrengana baita ere. Bai, horia, bai. Guztiz. Bai, eta, hemen uste dut izan dugula inflexio puntu bat, gure militantzia eredu edo gure planteamenduarekin. Bere garaian hasi ginen bi hildo nagusitan, hasieran gure kolektiboaz hitz egin duzunean ziren bi hildo horiek, ez? Alde batetik ekoizpen komunalarena, eta beste alde batetik erosketa kolektiboena. Ekoizpen komunalaren barruan zer egiten genuen? Sortu genituen lantalde desente, motivaziotik guztiz, ez? Alde batetik geneukan baratz kolektibo bat, garar-gardoa egiteko taldetxo bat sortu genuen, kontserbak egiten genituenak, zenda belarritatik eratorritako kremak eta horrelako gauzak, espia ere bai, eta, gure helburua momentu oro horrekin, zen nolabait logika kapitalista hori iraultzen alegintzea eta bitarteko materialak gure gain hartzea, ez? Eta, erosketen kontua ere pixkat hildo horretan zijoan, alegintzen ginen bertako produktuak erosten, maila makro batean, makro kako txartean, gero presioa jeitxia izateko. Baina, eguneroko praktika horrekin konturatu ginen hurbiltzen zen jendea, ez zela benetan gure helburuetara heltzeko nahikoa, ez? Perfila zen oso konkretua, langile klasearen kolektiborik zaurgarrienetara ez ginen iristen, eta benetan elikadura eskubidea bermatuta ez zuten pertsona horiek ez ziren hurbiltzen. Orduan, konturatu ginen denbora baten ostean, ia benetan gure eguneroko praktika horrek zentzua zeukan, ez? Eta hor erabaki genuen aldaketa bat egitea edo panorama pixkat aldatzea, eta hor txertatu genuen elkartasun biltegia. Zer da elkartasun biltegia? Hilabetean behin jartzen gara supermerkatuen atarietan, proiektua azalduz eta parte hartzea eskatuz edo, eta pertsonek ematen dizkigute produktuak. Eta lortutako produktu horietatik gaur egun sortzen ditugu 21 saski. Hemen saski bakoitzak familia unitate bati ematen dio hilabete baterako jatekoa gutxi gora bera, eta ekoizpen komunalaren hildoa mantendu dugu, baratzak jarraitzen du, baina beste talde txikitxoak erabaki genituen kontzentratzea indarrak gehiago elkartasun biltegi honetan eta baratzean, eta modu honetan egonda aldaketa potente bat perfil motan, talde asko hasi da, gaur egun gara 50 militante edo, bere garaian, ez dakit, 10, eta perfila asko zanitzagoa da, eta uste dugu izan dela zerbait garrantzitsua gure helburuetara, ez dakit heltzeko, baina edo gitxienez kokatzeko, bide horretan kokatzeko. Jo, ze polita aipatzen zenun hau ez, bilakaera izan duela proiektuak baita ere, eta zuek prest zaudetela bilakaera horri onartzeko eta behar diren aldaketak egiteko, eta pentsatzen dut horren aurrean ere jendearen erantzuna positiboa izango zela. Bai, erabat, bai, izan zen, hasieran eske ideietatik bakarrik harremantzen garenean, oso zaila da, claro, igual logika horretan ohituta gauden pertsonok ikusten dugu hor lotura bat eta horregatik hurbiltzen gara, baina hortik haratago horretarako denborarik izan ez duen jendeak ez bagara horra iristen zertan gabiltza. Importantea da ideien mundua eta ideien guda guzti honetan murgiltzea, norbait egon bara hortan pentsatzen. Horregatik
baina bestearekin lotura izan behar du, ez? Eta hor bai lortu dugu soka bat bertatik tira egin eta kolektiboa handitzeko. Txoritxo batek esan dit niri Iruñara egindako bisita batean, aritu elkar laguntza sarea ere ezagutu zenutela eta horrek ere eragina izan zuela zuen proiektuarengan. Ez dakit horrela den, ez dakit txoritxo hau oker dabilen edo zuzen dabilen? Zuzen dabil. Bai, a ber, azkenean bakarrik ez gara inoiz egon. Osea, Euskal Herria proposamenez josita dago, zorionez. Eta ez dugu ezer inventatu. Eta ez dugu ezer inventatu. Hori ere gustatzen zaigu esateak, ze egia lagun oso onak ditugula eta kide onak. Eta zentzu hontan horretan Iruñara joan ginen, pixkat galduta geunden momentu horretako batean. Aurretik Galdakaoko elkarlaguntza saretik ere asko jaso genuen, oinarri ideologikoak, politikoak bertatik jaso genituen. Baina, bueno, herri batean kokatzen zen, da Iruña beste hiri bat zenez, ara joan ginen, eta joan ginenean ikusi genuenak benetan harritu gintuen, ez? Osea, iritsi eta bertan asanblada batean egon, 40 pertsonako asanblada batean, itzulpenak bi hizkuntzetara jaleo bat 2 orduko igande bateko asanblada bat, gu hau bete hortz, geratu ginen esaten, ostras, eta hau nola egiten da, ez? Eta hor hasi ginen galdera batzuen erantzunak topatzen, momentuan genituenak, eta batzuk topatu genituen, beste batzuk orain gure erantzun propioak ematen ari gara, baina egia momentu horretan bultzadatxo bat behar genuela, eta Iruñako lako argigune bat eman zigula, ez? Aurretik Galdakok eman da ziguna, edo beste dozein lagunek, auzoan bertan, osea, zorionez ez gaude bakarrik. Gasteizen zaudete, Gasteizen dago kokatuta proiektua eta Gasteiz aipatzen badugu, aipa dezakegu Errekaleor edo Alde Zarrean dagoen baita mugimendu guztia. Uste duzue, zuen proiektua soilik Gasteizen izan daitekela? Edo sortu zitekeen berdin beste leku batean ze batzuetan, herri baten egitura komunitarioak ere asko influentziatzen du horrelako erabaki bat? Nik uste Anderrek aipatu bezala, antolakuntza eredu hau edo ez da soilik Gasteizera mugatzen den zerbait. Badaude antolakuntza maila desberdinak, nik uste dut ez dena berdina herri baten antolatzea edo hiri baten antolatzea, ez? Guk zorionez badaukagu hor Errekale horreko espazioa, errestasun asko jarri dizkigunak, lurren asuntoari dagokionez, baina agian herri batean ere beste errestasun batzuk izan ditzakete espazio horiek, ekoizpen komunaleko espazioak garatzeko, ez? Nik uste lekuan lekuko nolakotasunarekin badagoela antolakuntza eredu hau zabaltzen eta aurten martxan jarri dugu dinamika bat Euskal Herriko elikadura sareen artean. Hasi gara gure artean antolatzen eta hori ere garatu nahi dugun zerbait da. Egingo ditugu topaketa batzuk aurrerago, gure artean egiten ditugun lanketa desberdinak, ditugun arazo komunak partekatzeko, eta hori, Anderrek esan bezala ez gaude bakarrik, eta hori ere oso motibantea da ikustea. Aipatu duzu egoten zaretela, antolatzen zaretela eta jartzen zaretela denda edo supermerkatuen aurrean bilketa egiteko, baina beste edozein egunetan norbaitek entzuleren batek, agian janaria eraman nahiko balu zuen gana, aukera hori ere badago? Gaur egun gaur egun hilabetean behin egiten du asanblada, eta bero, bilarrez josita dago astean zehar, orain lokalean argia ikusi ezkero, kutxiruro 32 da, baina, klaro, denda moduan funtzionatzen genuen ez apur bat, ekoizpen erosetak egiten genitunan, ostegunetan irekitzen zen da horre referentzialtasun bat irabazi genuen, baina ja utzi genionean hori egiteari egia dezagoela egun markatu bat hori egiten. Hilabetean behin, azkeneko igandean, bai egiten dugu asanblada orokor bat, horra guztia hurbildu alda, Gasteiz txikin egiten dugu, horra auzoko bizilagunen elkarte batean, eta bertan ospatzen ditugu gure asanbladak oso handiak direlako eta gure lokalean ez da delako sartzen. Eta desalojatu dituztelako beste lokal batetatik. Eta baina, oraintxe ez aukerarik, baina gonbidatua da noski igande horretara etortzera eta
bai, gurean militanteak oso ongi etorriak dira. Geroza jende gehiago gara, baina lana ere esponentzialki handitzen da. Bai, eta, bueno, igual aipatzea, gaur egun lortu dugun baliabidea elikadurak kantitate horietan lortzeko bai dela supermerkatuen bitartez egitea, baina berez ez dela gure helburua hori, ikusten dugula herramienta bezala, baina bai gustatuko litzaigukela etorkizunean bai egitea denda lokalagoekin edo punto fijo baten bitartez, jenteak orruztea, eta hori guztia, ez dara maguen beste denbora ere formatu honekin, urte bete eta hilabete gutxi, eta, badaude asmoak honi buelta bat emateko, ez da gehien gustatzen zaigun kontua ere supermerkatuekin hor ibiltzea, baina, hau lantzeke. Bai, esan dezakegu, ez? Bai, hori, baina aldi berean ere daukagu lur batzuk orain, ez dakit hektarea erdi edo hor lautadan, eta hor ziurren frutarbolak landatuko ditugu. Bueno, apur bat, pixkanak ere bestelako hildoa ere lantzen goaz. Galdetu dizuet, nola irudikatzen zenuten zuen hileta edo zuen funerala, eta, galdetu nahi dizuet, nola irudikatzen duzuen proiektua, hemendik 5 urtera adibidez. Bueno, nik ere ez dut ariketa guegi. A ber, erantzun bat emangoa, no? Edo, a ber, Ilargi, zugero. Hombre, 5 urte igual da gutxi, baina, ya que estamos, Gasteiz guztia egotea antolatuta eredu honetan, ez? Bai, hori da. Eski, azken finean, elikadura ez duzten aitzaki bat izaten ere aldi berean, ez? Evidentemente da oso gai zentrala gure bizitzetan eta arazo bat suposatzen duena, baina guk arazoa estrukturalagoa ikusten du. Eta gure bizitza, elikaduraz gain, etxe bizitza ere bada, zaintzak ere badira, hor, orokorrean guk elikadura hartzen du aitzaki bezala, baina gure asanbladetan ez bakarrik elikadurari buruz hitz egiten. Hitz egiten da gure kidea desalojatuko dutela hemendik eta hilabete batera, laguntza beharko duela horretarako, jendeak arazoak dituela alokairuak ordaintzeko, jendeak arazoak ditu oro arlana topatzeko, paperak lortzeko. Osea, orduan, klaro, nola irudikatzen dugun gure kolektiboa, igual da oso egozentrista izatea, bakarrik gure kolektiboa ikustea, igual nola irudikatuko genuke Gasteiz, eta hori igual bai asmatu duzu, ez? Pues igual Gasteiz osoa egotea pixan mentalizatuta, antolakuntza ereduan eta pixka bat geroz eta antolatuago egotea ahalik eta esparru gehiengoan, herrizoma elikadura asetzen baldin badu sortzea horrelako kolektibo gehiago, bizitza gehiago hartzen duenak eta pixka logika berean elkar laguntzaren bitartez holako masa sozial antolatu bat egoten ez, ojala. Bueno, esan duzu 5 urte gutxi dela agian, baina pixkanaka ere egiten da zia, ez? Eta kontzientziazioa zabaltzen balin bada, eta kontzientziazio mailak altuagoak balin badira, gero horrek ere frutuak ematen ditu, beraz, ez dago gaizki horrela amestea maila altuan, eh? Bai, beharrezkoa da batzuetan, ere bai, jarraitzeko ez dela, bai. Bueno, bikote, ez dizuegu denbora gehiago lapurtu nahi, eskerrik asko gurekin bigarren kafe bat hartzeagatik, naiz eta bigarren kafe virtual bat izan den. Agian urrengo batean hitzordua jarri beharko genuke aurrez aurreko kafea hartzeko, ze guri ere gustatzen zaigu horrela gure Euskal Herriko beste txokoak bisitatzera eta hiltzen gara handik eta hemendik, beraz, besarka bat bidaltzen dizuegu hemendik eta esan bezala eskerrik asko tarte hau eskaintzagatik. Vale, mila esker zuei, benetan. Eskerrik asko, bai, ondo izan. Segi eragiten. Agur. Ja, hala. Zutaz oroitzen naiz. Joateak eman abizua zuartu du belarri gorra bildu dena guazen hemendik negarrezari
dira helduak ta aurrak ere ez. Bota zubia askatalea xokeiaria zaietzetatik bizitzekin dizutario. Bota zubia askatalea xokeiaria zaietzetatik bizitzekin dizutario. Zaietzetatik bizitzekin dizutario. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I am not a stranger to the dark. Aiora Mujikak esan digu bera urduri dagoela gaur eguerdian, kontatu duen bezala BTS taldearen kontzertuetarako sarrerak jarriko dituztelako eskuragarri eta bera han egongo delako eta urduri zegoela, aurreko ordu hauetan, baina honik badakit aktore eta zuzendari eta ekoizle eta makillatzaile eta iapaindegi asko urduri daudela baita ere, ze gaur ordu biterdietan, 3 ordu barru, Oscarretarako izendapenak jakingo ditugu. 88. Oscar sari banaketaren izendapenak gaur esango dituzte. Izango dira Daniel Brooks eta Lewis Pullman, beraiek arduratuko dira izendapenak iragartzeaz. Daniel Brooks egon zen Oscarretara izendatuta El Color Púrpura, The Color Purple pelikularen gatik, eta Lewis Pullman ezagunagoa da Top Gun pelikularen gatik adibidez, eta beraiek aipatuko dituzte. Hemen Euskal Herrian ordu biterdietan han goizeko 8:30 ustet izango direlan Estatu Batuetan, eta zuzenean eskainiko dute emanaldia ikusi daiteke, uste dut Disney Plus, TikTok, YouTube, leku askotan emango dituzte, eta urduri dagoela jendea hori zalantzarik ez dut, ze Oscarretarako izendapen batek, ematen dizu gero nolabaiteko izena, ez? Gero betirako izango zara, Oscarretarako izendapena lortu duen aktorea, edo zuzendaria, edo teknikaria. Robert De Nirok behin esan zuen, uste, beretzako sari handiena nominatu egotea zela. Irabaztea baino baiago, ez? Ze esan bezala, izendatu betirako izango zara, Oscar nomini eneko. Horrela, ez? Baina badak zein egongo den urduri, casting zuzendariak, ze aurtengo edizioan, lehenengo aldiz, casting zuzendarientzako garaikurra egongo da, hauetzen banatzen horrela, azkeneko urteetan, eta aurten lehenengo aldiz izango da, eta casting zuzendariak, eta egia esan, eta saritzen dira beste alor teknikoak baita ere, orduan, zergatik ez casting zuzendariak, ze oso garrantzitsuak dira, eta lan garrantzitsua egiten dute, aurrekoan aipatzen genuen hemen, astelenean puripurian sekzioan Imanolek aipatzen zuen, aktore pelikula bat gomendatu zigun, eta agertzen zela amaren papera egiten zuena, eta alabaren papera egiten zuena, berak pentsatu zuela, benetan, ama alabak zirela aktoreak, ze hain ondo aukeratuta zegoen aurra, antza zutela, eta hori casting zuzendariaren erabakiz izaten da, eta ni pozten naiz, oso lan zaila iruditzen zait, eta pentsatzen dut, merezi dutela horrelako omenaldi bat, eta pentsatzen dut urduri egongo direla, ze ez dute inoiz Oscar sarietarako aukera izan, beraz, beraientzako gure zorte ona, bidaltzen dugu hemendik. Conan O'Brien, umoregilea izango da, aurkezlea, Oscar hauetarako izan zen aurreko urtean ere, eta, feedback ona jaso omen zuten,
jendeari gustatu zitzaion. Uste dut azken 5 urteetako audientzia maila altuenak lortu zituztela pasaden urtean, eta ordan normala den bezala, zuzendariek erabaki zuten, aizu, ondo joan bada, berari esango diogu berriro aurkeztu dezan. Beraren umorea bada pixka bat horrela ganberroa esango dugu, eta agian hori gustatu zaio jendeari, ez? Oskarretako seriotasuna pixka bat, umorearekin pixka bat horrela baretzen dela, eta dena ez dela hain serioa, ze izendatuta balin bazaude noski serioa dela horrelako zerbaitez, eta zure ibilbide profesionalean ere eragina izan dezake, baina azken finean, sari bat da, eta sariari ere eman bertzaion garrantzia, baino hori kontatu nahi nizuen, gaur ordu biterdietan jakingo dugula nor dagoen izendatuta kategoria, mordo bat izaten dira, baita ere atzerriko pelikulen kategoria, beraz, gu adio egongo gara, ez gara bigarren kafea egiten egon, ordu biterdietan, ez dakizen bagarren kafea izango litzake den ordu biterdietako. Ni pentsatzen ez, laugarren izangoa. Laugarren kafea da horrelako zer. Nire garaian kafe pioa hartuz, gero gau pasaiten nuen Euskarzea ikusteko. Egiten zeren? Billy Crystal, Bupi Goldbergen garaian, beraiek aurkezlek zirenean, eta ni Canal Plus neukan etxean, eta izugarrizko gau pasak superpolita gainera, ez dakit, horimen politiaka gero lagunekin komentatzen, eta horrelako aventura polita zen gau pasain, Euskar sarien, ez dakit, zeremonia hori edo, parafernalia, askotan ebai, pasadizau, barrun gertatzen zera gauza, meta-oskarrak, ez? Meta-oskarrak, interesgarria ebai, eta, Billy Crystal edo Bupi Goldberg edo, aurtengo orkezlea, kaineritok, bufoi puntu hori daukatenean, ez? Meta-oskarrak aipatzen duzula, niri ere hori asko gustatzen zait ikustea, ez? Atzean gertatzen dena, ez dena ikusten, edo zer gertatu den, eta gertatu zait aste honetan, duela egun gutxi banatu dituzte Urrezko Globak sariak. Eta aurkezla izan da, Nikki Glaser, bera ere umoregilea da, emakumea, eta berak, asko publikoarekin hitz egiten du, eta txisteak egiten ditu, aktorei buruzkoak, eta aurrekoan joan zen elkarrizketa batera, eta galdetu zioten, ea, ze txiste geratu ziren kontatu gabe, edo, zer etzuen aipatu. Eta orduan, berak elkarrizketa horretan eraman zuen zerrenda eta esan egin zituen. Eta aipatzen zuen, begira, Sean Penny buruz hau esan behar nuen, baina, azkenean ez nuen esan, ze beste gauza hau esan nahi nuen, eta agian bi aldiz bera aipatzea, agian gehiagizkoa zen. Gero, banuen beste txistea, Timothy Chalameti buruz, baina agian bere itxurari buruzkoa da gehiago, eta ez dut nahi gehiegi erreparatu itxurarengan, eta beste nola baiteko txisteak egin nahi ditut, eta ia interesgarriagoa iruditu zait, azalpena eta kanpo utzi dituen txisteak, sarreran egin zuen monologoa bera baino, ze, hori ere gertatzen da, ez, batzutan, gehiago gustatzen zegula horla atzean dagoena, eta ertzetan geratzen dena. Egia esan bai. What do you know? Flashing lights. What do you know? Flashing lights. Baina guk aurrera jarraitu behar dugu, hurrengo gonbidatua prest dugu eta. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Guaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik. Jaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso. Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo. Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez. Gure hurrengo gonbidatuak ez daki zer den paniko eszenikoa. Esaten du etxeko egongela izan zela bere lehen eszenatokia, eta ordutik edozein aitzakia izan da ona holtzaz holtza ibiltzeko. Musika, dantza, antzerkia, klauna eta nola ez, ipuinak.
baina begira ze gauza politia gertatu den, gaur, esan dugun bezala, arnasketaren mundu eguna dela, eta gure hurrengo gonbidatuak yoga eta meditazio teknikak ere ezagutzen dituela, eta agian gaur horixe behar genuela arnasten erakutsiko digun gonbidatu bat. Idea txarra. Gure dogmen guztu saminak iturtzen gintuen barnetik. Malkoak irizik esten ikasten ginu. Baina arnasketaz haratago guk gogoa genuen Josune Garzia de Bikuña bezalako artista poliedriko bat ezagutzeko, eta pres dugu gurean, beraz, ongi etorria emango diogu. Egunon, Josune. Egunon. Zer modu zaude? Oso ondo, hemen zure aurkezpena entzuten pentsatzen, ene bada, zenbat gauza, baina argitzeko ez naiz zertan aditua. Hortik hasiko gara. Ez hausnarketa teknikoetan, ez paniko estenikoan, baina bueno, horiek guztiak barruan baditut, aditua ez banaiz ere, erabilgarri. Akaso hor dago jakinduria, ez? Osea, gauza askoretan gutxi jakitea edo aditua ez izatez, baina gai pilo bat ukitzea, ez? Izan liteke, horixe izan da nire bidea edo nortasuna, ez dakit. Bueno, nik aipatu dut etxeko egangela izan zela lehen eszenatokia, eta naiz eta zuk esaten duzun, etzarela aditua, behintzat holtzetan gustora moldatu zara. Bai, gezurra badirudi ere pertsona lotxatia naiz, uste dut askori gertatzen zaigula hori, baina gero ez dakit estenatokian egote horretan gozamena topatu dut. Orduan, barne borroka horretan irabazi izan du beti horregotearen edo nolabait artea konpartitzearen gauza hori, ez? Eta bai, txikitatik ibili izan naiz, antzerkietan, musika kontuetan, kantuan, dantzan, honetan eta bestean, eta alaxe da, eta egia da denborarekin eta ibilbidean aurrera inala, gozamena gero eta handiagoa dela eta sufrimendua gutxiago, hori ere esan beharra dago. Eta nola zu txikitan, horrelako zailtasun handia zen euskan edo, esan duzu, ume guztik horrelakoren bat izan behar dute, ez? Eta zure apostua izan da, umen gana jo arte disiplin ezberdin honekin. Bai, niretzat artea bere forma guztietan erramenta ezin hobea izan da, nire burua ezagutzeko, garatzeko, emozioak kudeatzeko, eta momentu baten oso argi ikusi nun, egindako hori guztiarekin zerbait egin nahi nula, zuk esan bezala aurrei eta gaztei begira, ez? Iruditzen zait, bizigaren honetan, eskolaz kanpoko asko dagoela, baina askotan bideratuak daudela kurrikulum bat osatzera edo profesionalizatzera gauzak. Eta nik nahi nuena beste zerbait zan, ez? Jolasteko espazio bat sortu, non bakoitzak bere izaera garatzeko aukera izango zuen, disiplina desberdinak ezagutzeko aukera izango zuen, baina beti ere hori, jolasaren bitartez eta gozamenetik. Eta hori zein nun, esan nun, nire bidea izan da nahiko arraroa esan nahi dut hori, ez? Hemendik eta handik ibili naiz, beti erabaki finkorik hartu gabe, baina horrekin guztiarekin zer egin. Eta esan, nik honekin egin nahi duena da partekatu. Eta niretzat oso erabilgarriena eta positiboa izan dena beste batzuei eman. Eta horrela hasi nintzen, proiektu honekin. Uste dut kable gorri interesgarri bat ukitu duzula, ez? Askotan eskolaz kanpoko ekintza horietan, askotan guraso behidatzen degula kurrikulum osatzea edo horrelako beste batzutan krudelago oraindik, ez? Igual aparkatzeko umea, ordu libre behar ditugulako, eta zure kasu da guztiz kontrakoa, ez? Zuke, aurra zinenen, ez dakit, gai batzuk edo nahi batzuk horiek mantendu eta proposatu. Bai, hori da, iruditzen zait, ni beti aritu naiz eskolaz kanpokoetan edo aisialdiaren esparruan aurre eta gazteekin lanean, ez? Eta, urte asko izan dira, hori behatzen, ikusten eta behar bat somatzen nuen. Eta nahi nuen nik ere, hau da, igual oso idilikoa, oso utopikoa, oso ameslaria, baina nolabait munduari eman, ez, nik jasotako hori eman, ikusten dudalako horrek ere mundu hobe bat sor dezakela, ez? Eta sortzen garatzen ari diren pertsona horiei, erramienta horiek ematea uste dut oso aberasgarria dela,
bai gaur egunera begira, bai etorkizunari begira, ez? Horiek izango dira geroko helduak, geroko mundu hori egituratuko dutenak, eta uste dut behar dituztela horrelako espazioak garatzeko beste modu batean. Mugak edo arauak nola ez egon badaude, baina beti ere maitasunetik, askatasunetik eta jolasetik. Jolasa ahazten ari zaigula iruditzen zait askotan, eta jolasa kriston tresna da ikasteko eta barneratzeko, eta harremanak sortzeko, eta sortzeko, orduan, bueno, horretan jarri dut nik fokoa, bai. Ezagita aipatu duguna, baina Sorlasean proiektuari buruz ari gara, sorlasean.eu web orrian aurkitu ezakegu informazio osorik, eta nik ez dakit baino zerbait azpimarratu behar badut da zure beti nerabeen begira, eta oso ekintza gutxi daude askotan, 12-18 artekoentzako, eta zuk proiektu guztitan beti daukazu atal bat beraiengan enfokatuta. Iruditzen zait, hori, zuk esan bestela badela nolabait ahaztutako tarte hori, ez? Ematen du, edo niri ikuspegitik, beti nire ikuspegitik. Nolabait bizitza serio jartzen dela momentu baten, ez? Haientzat, aurra zeren bitartean ondo jolastu zaitezke, hau egin, beste egin, baina momentu batetik aurrera gauzak serio jarri behar dira, zure helburua da lan bat topatzea, garatzea, ikasketak, eta hasten zaigu haiek oso momentu konkretua bizi dutela, haien izaera eta garapena asko markatuko dituena, eta horretan arteari espazio ematea, iruditzen zait, kriston erramienta haientzat. Eta espazio horretan, ez da erraza izaten, adin horietakoak erakartzea, ez dakit haien desira ez dagoelako, edo gurasoek ere beste nonbaitera bideratzen dituztelako, baina hurbiltzen direnean, nik uste dut espazio desberdin bat topatzen dutela, non bizi duten hori guztia eta barruan duten sumendi emozional hori nolabait bideratzeko aukera bat edo modu bat topatzen duten. Eta bai, uste dut garrantzitsua dela haiekin lan egitea beste modu baten. Ze interesgarria nik askotan hausnartu izan dut jolasaren fecha de caducidad edo iraungitze datan, ez? Nola zu kalera irteten zaren eta ikusten dituzu umeak jolasean, ume txikiagoak, eta joaten zara ikusten hauek helduxagoak dira, hauek ere bai, eta bapatean hor badago arrakala eta urte batetik gorako ez dakitzen bat urte den, baina adin batetik aurrera badirudi jolasa ahaztu egiten dela, eta ez dakit den, Josunek aipatzen zuen bezala, ez, seriotasuna jartzen dugulako erdigunean, eta serio izateko eskatzen diogulako gaztei, edo ez gaituztelako ikusten helduak jolasean. Eta agian ez dutelako ikusten jende heldua, bere arien gurasoak, izebausaak, irakasleak, edo kaletik jende heldua ez dute ikusten jolasean, eta orduan iruditzen zaie, jada ez, jolasa badela oso lau urteko umeen zerbait, eta pena ematen dit, ez dakit egia den, baina pena ematen dit, batzutan sentitzen dudala, jolasak baduela muga hori. Uste dut, hor tekla baten joduzula, nagusiok jolasean gutxi, edo jolasteko moduan normalean desberdina izaten da. Eta egia da, erreferenteak faltan dituztela zentzu horretan. Orduan, referenteak izatea jolasten dutenak oso garrantzitsua da zuk esaten duzun arrakala hori gainditzeko. Eta egia da nik ere sorpresartu dut askotan, ni beti jolasten naiz. Nire klasetan haiekin beste bat bezala, eta askotan harritu egiten dira, egia da. Eta arrazoi duzu horretan, erreferenteak faltan dituzten, helduak jolasean, baino jolasean, benetan ez, mai baten bueltan bakarri baizik eta gorputzarekin jolasean, emozioekin eta gure buruaz barre egiten. Hori ere garrantzitsua. Askotan ere oso barneratuta daukagu hori, ez? Ez jolastu hau serioa da. Da, como que jolasa ez dala serioa. Bera, eskoletan jolastu ordua. Eta ez da ordu bat, ordu erdi bat da. Beste orduak ez dira jolasteko eta jolastu ordua bai dala jolasteko, ez? Da, como oso barneratuta daukagula kontzeptu hori, zea hori, eta, Kaiuk pedagogak adibidez esate zuela, ez? Jolasa da jatorrizko modua ikasteko. Jolasten dugu ikasteko. Baina gero auskalo zergatik usten dugu jolasten, helduak bihurtzen garenean, ez?
Bueno, denok ditu oso barneratuta hainbat kontu, esango ezagu, bai kulturatik datozenak, sistematik dena delakoa, eta, bueno, hor daude orduan gure esku dago horrekin pixkat borrokatzea eta iraultza egitea, ez? Eta jolasa erdigunean jarri, eta jolasari duen balioa eman. Zuk esan bezala, jolasa da, bueno, ordu erdiko kontu bat, baina gero guazen hau ikastera, ez jolasa, kriston herramienta da, eta erdigunean jarriko bagenu, ikasteko modua askoz ere entretenigarriagoa litzateke, ez dakit, plazerretik arituko ginateke, eta horrela ikastea askoz ere gauza interesgarriagoa da. Eta bueno, badakit badagoela hori egiten duen jende asko, eta nirea ere hori da, nire bidea hori da. Esan duzu, aurrek, zurekin ikastaroetan eta batzuetan, harritu egiten direla, ez? Zu ikusten zaitu zenean jolasean, eta gurasoen erreakzioa zein da, zenbait aipatu du, ez? Ikerketak badaude jolasak garapenerako onuragarriak dira, lagungarriak dira, gurasoek ere, kostatzen zaizu konbentzitzea gurasoak horretara edo kontzientziatuta daude? Ez dakit oso ondo zer esan, nik badakidana da, etortzen dien aurren eta nerabeen gurasoak oso pozik daudela, ikusten dituztelako aurrak pozik motibatuta, eta horrekin nahikoa dute, nik uste, ez? Umeak pozik daude, joan nahi dute, ez dago kexarik, oso motibatuta, arduratsu, emanaldiak ditugunean gauzak prestatzen, duan gurasoak pozik daude, nik esango nuke. Eta familiekin lan egin dudanetan, etortzen diren gurasoak ja badute nolabaiteko prestutasuna badakitelako zertara datozen, baina egia da orokorrean helduak lotxatiagoak izaten direla, edo, pixka gehiago kostatzen zaiela jolasean sartzea. Baina esango nuke prest daudela ere bide hori irekitzeko. Ze polita. Sei hauek igurtzirik Nashville, Tennessee irautzaile neka ezina, Josune, argi dago, eta gainera, hortaz aparte, beti maleta ipuñez bete, han eta hemen ipuña kontatzen, eta holtzan ere aditua. Bueno, proiektu honen bitartez deskubritu nuen aurretik norbaitek esan zian zerbait, ez? Antzerki eskolanetan ebilenean ikaskide batek esan zian, zuk inoiz pentsatu alduzu horrentzako edo ipuña kontatzea, eta ez, eta ez? Eta proiektu honekin hasi nintzenean, hasierako errutina horretan ipuin bat kontatzearen ideia sartu nuen. Eta hasi nintzen, eta deskubritu nuen, gozatzen nula, oso interesgarria zitzaidala bide hori, aurrek ere gozatzen zutela eta eskatzen zidatela momentu hori, eta, hasi nintzen poliki hor ere pixka kapak kentzen, eta esan nuen, hasiko naiz formatzen eta bide egiten honetan ere bai. Eta nolabait proiektu hori osatzen, ez? Batetik tailerrak eta bestetik ipuin kontadak. Eta horretan ari naiz, oraindik esango nuke hasi berria naizela, baina adin bat daukadanez badut nolabaiteko indarra edo heldutasun bat ere honi eragiteko beste leku batetik, eta izugarri ederrari da bidea izaten, bidean topatu ditudan lagunak, eta deskubrimendu bat, eta oraindik bide luze daukat aurretik, baina egiteko gogoz nabil, bai. Arabazan eskolan zaude, Itziarrekalde duen proiektua. Goen dela gutxi badakit Alberto Sebastian egon dela, kantabriarra, izugarri, proiektua izugarria da, Itziar bera izugarri ere, kontatu. Eske joni kristonen bideakin nau, porque nire lanagat ezin dut, eta gustatzen zait jakitea nola dijo Arabazan aurtengo kurtsoa. Bueno, niretzat Arabazan izan da, bizitzak eban didan oparia handienetariko bat. Hor bada emakume talde bat, eta lagun baten bitartez nolabait, esangotu nituen, atea jo, ireki zidaten, eta ailegabe nik ezingo nuke bide hau egin, eta hor, Itziarrekalderen eskutik eta beste lagunen eskutik eskola sortu da. Eskola formatzeko, Itziarrek beti esate dugu eta arrazoi osoz, honetan aritu nahi badugula ardura bat eta formakuntza oso garrantzitsua dela eta jakin behar dugula zerekin ari garen lan egiten eta zertan eta zer nahi dugun.
Eta horretarako eskola bat sortu da, kontalaritza eskola bat, non biltzen garen Euskal Herriko txokoetako kontalari zein ipuinetan interesa dutenak, hilabetean behin, Garaion sorgingunean, aurten bigarren ikasturtea dugu, bigarren kurtsoa edo, eta sekulako espazio ederra sortu dugu, non aukera daukagun gauzak ikasteko, kontzeptual lantzeko, partekatzeko orduan, oso bakartia izan daiteken ere lanbide edo bide bat bihurtu da kolektibo. Eta oso aberasgarria da proiektua, eta zuk esan bezala adibidez, aurreko asteburuan Alberto Sebastian izan dugu, Juan Cruz Igerabide, eta Itziar ere egoten da, eta beste batzuk izan ditugu, bidea egiten laguntzen digutenak jakintza horretatik, ez? Eta egia da dela, opari bat, bai. Zuk adibidez, zure kontalaritza saioetan eta nabaritzen duzu eskola, esan nahi dut, igual ikuskizun bat ja bazegoen zu eskolan apuntatu baino lehen, eta guain zu nola juntzara formatzen eta azitzen hauetan, ikuskizunean nabaritzen da prozesu hori? Pentsatu nahi dut, baietz. Nik behintzat bai nabari dudala, formakuntza horrek laguntzen didala, edo lagundu didala, horretik ari nintzen hori hobetzen, kontzientzia gehiago izaten, hobeto aukeratzen, hobeto lantzen, eskuartean daukadan hori, erabakiak hartzen, orain, atzera begira, pentsatu, formakuntzari gabe eta eskola hau gabe ezingo nuke egiten ari naizena egin, eta bide lagunak ere oso garrantzitsuak dira. Bestekin partekatzea, besteak kontatzen ikustea, jasotzea, feedbacka, hori guztia, ezinbestekoa iruditzen zait egiten dudan hori, ahalik eta hobekien egiteko jakin badakit asko daukadala oraindik ere ikasteko, eta hanka sartuko dudala 1000 aldiz egiten dudanean, baina poliki-poliki sentitzen dut ari naizela garatzen eta hobetzen. Orduan pentsatzen dut, ezinbestekoa ari dela izaten bide hau, formakuntza bide hau. Eta aldi berean, kontalaritza eskolak eragiten du bai pentsatze sorlaseanen beste arte disiplinatan, beste arloetan. Bai, azkenean batak bestea elikatzen du. Esan nahi dute, eskolan egiten ditugun dinamikak edo erabiltzen ditugun estrategiak, eramaten ditut bestera. Azkenean hori izan da pixkat sorlaseanen hasia batzuk besteekin elikatzea, ez? Eta batean ikasten dudana eramatea eta hemen daukadana eramatea, orduan aurrentzat kontatzen dudanean, sorlaseanen jasotzen dudan hori guztia oso erabilgarria zait, eta gero ipuinak ere praktikan jartzeko, konpartitzeko aukera ematen diatean umeek eta beraiekin egiten dut pixkat, ez? Tante hori kontatzen ditut, edo eskolan norbait entzundakoa, esaten hau kontatuko diet aurrei eta kontatzen diet, eta nire egiten laguntzen didate. Azkenean, bai, elikatzen dute elkar. Eta nolabait ere, aurrekin sorlaseanen bai beldur eszenikoa lantzeko, bai pixkat ahotsaren erabilera eta kontakizuna lantzeko, nik ere ipuina kontatzeko erabiltzen dudan edo espazio hori haiei ere uzten diet. Eta orduan pasatzen dira espazio hortatik eta kontatzen diote ipuinak elkarri, eta prestatzen dituzte, eta aukeratzen dute, eta orduan nolabait eskolatik nik ere jasotakoa eramaten dut bestera, zuk esan bezala. Jo, bai, Josune, ze gustora egon garen zurekin, guretzat irratia egitea bada nolabait jolastea, eta gu sentitzen gara jolasten ari garela irratia egiten dugunean. Eskerrik asko tartea hau hartzagatik gurekin egoteko, minututxo batzuk entzat. Eskerrik asko zuoi, eskerrik asko mai, gonbidapen honengatik plazerra da, espazio izatea proiektu honetaz eta nire kontuez hitz egin ahal izateko. Eta besterik gabe, aprobetxatuko dut esateko ekainean, helduentzako ikuskizun bat aurkeztuko dudala Gasteizen, Arabazanek Bitalkutxarekin batera badauka programazio bat, hilabetean behin Arkabia espazioan kontaketa bat egoten da helduentzat,
eta hortxe egingo dut nire lehenengo helduentzako saioaren aurkezpena. Beraz, gonbidatzen zaituztet Aitzakina izan daiteke zure bigarren kafe bat gurekin hartzeko, ekainean ikuskizun hori baino lehen, helduentzako estrenaldi horin, aipatu genuen, eskolas izanean aurtengo kurtsoa, aipatu genuen emanaldi guztik, baino ja, botatzen zut, itzordu, hoi da, agendan apuntatu eta ikuskizun hori baino lehen berriro, bigarren kafe bat hartzen dugu. Mila esker Josune Gartzia dikuña. Eskerrik asko zuei. Agur. Zalantzaren lurraldean, oinak elkarra dantzatzera, kondenatu zituztenei. Aperezko arrezien, eta etengabeko muda baten biziren. Hasi gara gure gonbidatuekin hizketan eta hitz eta pitz eta ia eguerdiko 12ak gainean ditugu eta gaur arnasketaren mundu eguna dela eta eneko gauza batzuk kontatu nahi zizkigun eta iaia denborari gabe geratu gara. Askar zerbait kontatzeko moduan gaude? Bai. Venga, bota. Pipa kontatuko ditut. Dazkagun 2 birikak ez dira berdinak. Ez. Ara? Antzekoak izan arren ez dira berdinak. Eskuineko birikak 3 lobulu ditu, goikoa, erdikoa eta bekoa, eta ezkerrekoak berriz 2, goikoa eta bekoa. Ara? Eta beraz, eskuinekoa ezkerrekoa baino handiagoa da. Ezkerreko birikak bihotzarentzako lekua utzi behar duelako. Bueno, lertzen dut. Ze bolita. Vale. Oso ondo, lehenengo datua, txak, perfecto. Hau trivialen galdetzen dute gero, Bai. Bigarrena, birika bakarrarekin bizi daiteke. Baino iskubikoa izan behar du? Ez du zertan. Baino, zailtasun askorekin. Ai, ja, ze pena. Baize, gaixotasunak hartzeko, joera handiagoa duzu, zailtasun asko azkazu arnazteko, baina, bizi zaitezke. Agian ez zain ondo, baina, bai. Pozagarria da jakitea, izu. Birikek 306 milioi alveolo inguru dituzte. Baina? Alveoloak dira, aire ezaku edo poltsa txiki batzuk, arnaz prozesuan, beharrezkoa den, gaz trukea egiteko erabiltzen direna. Gazak, CO2 eta oksigenoa, elkarren artean aldatzeko. Zenbat alveolo esan duzu? 306 milioien artean. Bida, urrengo batean, ispilu hori begira jarri, eta zure buruari esaten diozunean, ze lodia zauden, pentsatu, ez nago lodia, dauzkat, alveoloak. Alveolo ugari, dauzkat, milioika alveolo, eta alveoloek lekoa behar dute. Karo, hori, noski? Hori da, teknikarik onena. Vale, birikak dira flotatu dezaketen gorputzeko organo bakarrak. Ui. Karo, hainbeste alveoloerekin eta hainbeste gazekin, flotatu dezakete. Ados? Ze bitxi hau dena, Bai. Etzulei gogoraraziko diogu gaur dela arnasketaren mundu eguna eta horregatik ari garela hemen birikekin bueltaka ez dela bapatean eneko aurkeztuko medikuntzako azterketara residente izatera. Ez dut uste, baina Eta bain azkenengoa, hau da nahi gustatzen zaiten datu horietako bat. A ver. Doministikuak orduko 60 km ordukorainoko abiadura sortzen du. Wow. Orduko 60 kilometro? Bai. Hau da 60 kilometro orduko. 60 kilometro orduko. Patinete elektriko bat baino asko zazkarragoa. Isuna. Isuna. Bale, orain pentsatu behar dugu eneko datu hauekin zer egin. Ez daukagu oso argi, baina guk datuak bota ditugu, entzuleentzako zuentzat opari datu horiek, eta orain zuek erabaki zer egin informazio honekin. Oksigenio bat zara. Ze txarra. Eskerrik asko eneko eta bixi-bixi agurtu egin behar zaitut. Agur. Zuere agurtu egin behar zaitut. Plazer bat. Eta entzule, zuek ere. Agur zuentzat. Ze, gu, bagoaz baino, gure lankidek hartuko dute lekuko agur. Keep calm and bigarren kafea.